Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 3:00 berrogeita 11 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den binakako txapelketa nagusiko bigarren jardunaldiaren analisia eta pronostikoak egingo ditugu. Beraz, lehenik eta behin gogora ezagun sailkapena nola dagoen, aurreko jardunaldian irabazle izan ziren Laso eta Iztueta Ezkurdia Errezusta Altuna Aranguren eta Jaka Imaz, eta galtzaile berriz punturik gabe daudenak Peña Albizu, Peio Etxeberria Martija, Elordi Zabaleta eta Artola Mari Ezkurrena bikote titularra dira. Beraz, besterik gabe has gaitezen jardunaldiaren analisiarekin. Lehen partida, Tolosako Beotibar pilotalekuan jokatuko dute, Peñak eta Albizuk Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka. Berriz ere Iker Larrazabalek Iñaki Artolaren lekua hartuko du, alegiarra oraindik ez baita guztiz osatu. Bi bikote hauek gogoratuko dugu Peñak eta Albizuk galdu egin zutela, Basaurin, nahiko alde azkenerako txikiarekin, eta Larrazabal eta Mari Ezkurrenak bai alde handiarekin galdu zuten, eta gaur arantza hori ateratzea ezinbestekoa izango dute arabarrak eta nafarrak. Favorito eurak irtengo dira, Larrazabal eta Mari Ezkurrena, Jon Mari Ezkurrenak atzean dominatu egin beharko luke nabarmen, eta gero hortik Larrazabali aukerak sortu, baina egia da, Jon Ander Albizu kapur bat lehengo asteko partida egiten badu, eta Peñak asko betu beharra dauka, Peñak bai, keragarri hobetu beharra dauka, lehengo astean ez baitzuen bat ere itxura onik eman Tolosarrak, normalean errematean, nabarmentzen da Peña ezker gantxoarekin eta aurrekoan oso kamuts ikusi genuen, defentsan ere ez oso ongi, eta arantza hori atera beharrean da gaur etxean nahi zuzen ere Tolosan bere herrian jokatuko baitu, baina Larrazabal eta Mari Ezkurrena irtengo dira favorito. Bihar Iruñeko Labrit pilotalekuan Ezkurdia eta Errezusta, Peio Etxeberria eta Martijaren aurka izango dira, hemen Ezkurdia eta Errezusta irtengo dira favorito. Irabazle izan ziren Ezkurdia eta Errezusta, Peiok eta Martija galdu egin zuten Altuna eta Arangurenen aurka, baina lehengoan Ezkurdiak eta Errezustak eman zuten irudia benetan nabarmentzekoa izan zen. Oso partida ona egin zuten, goitik beherakoa, erabat nagusi izan ziren, erabat hankapean izan zituzten Elordi eta Zabaleta, Beñat Errezusta atzean ziurtasunez egoteaz gain oso seguru ikusi genuen, seguru eta jotzaile, barkatu ziurtasunez lehen esan baitut, eta aurrean Joseba Ezkurdia hain arma nagusi duen bolea horri etekin ateraz eta horrez gain ala jokatzen, ez? Azken partida hauetan ikusi genuen Joseba Ezkurdia nahiko tristean zean bezala ongi jokatzen bai, baina partidak irabazi ezinik, aurrera atera ezinik, lauterdikoa ere esan daiteke kolpe gogor xamarra izan zela beretzat, baina aurrekoan erakutsi zuen berriz ere itzuli dela Joseba Ezkurdia hori, eta Errezustarekin zenolako bikotea osatu dezaketen, erakutsi zuten hor. Atzean Julenek oso seguru egon beharko du, tarteka gainera agindu aurrean Peiori abaguneak eman eta Ezkurdia defentsan edukitzeko eta Errezusta behartzeko doaiak badituzte, horretan ez dago zalantzarik, baina Etxeberriak eta Martijak puntuak pilatzen ere hasi beharra daukate. Bilboko Bizkaia pilotalekuan bihar izango da partida hau ere, Jaka eta Imaz, Laso eta Iztuetaren aurka. Biek ala biek irabazi egin zuten, esango nuke Laso eta Iztuetarena esanguratsuagoa izan zela, batez ere atzean Jon Mari Ezkurrena zutelako aurkari, baina Martxelek partida oso ona jokatu zuen, Laso ere aurrean oso ongi laguntzen, eta lauterdiko txapel horren olatuari jarraipena, eman nahiko lioke bihar Unai Lasok, lauterdiko finala irabazi zuenetik beste partida ere irabazi egin baitzuen lehengoan Lizarran, eta olatu honi eta konfiantza momentu honi jarraipena eman nahiko lioke. Eurak irtengo dira favorito, Martxelek hasiera batean behintzat dominatzaile izan beharko lukeatzean, hori bai, Ander Rimazek lehengoan bezala eusten badio, nekez sartuko dizkiote tantoak, eta gainera Oiartzuarra dominatzera pasatzen denean Iztueta behartzen badu, hor ere izan dezakete abagunea lehengoan Eri Jakak, hau honek ere behartzuen, Joseba Ezkurdia zaritu gara, baina zer esan Erik Jakaz azken 3 asteak edo
lehengo astera arte behintzat oso okerrak izan ziren beretzat, burua altxa ezinik, lehiakor izan ezinik, baina lehengoan Imazekin oso bestelako irudi bat eman zuen Basaurin, eta hori ere beretzat garrantzitsua izango zen, eta horrek noski motivazioa ere emango zion Lizartzako aurrelariari. Eta jardunaldia Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan itxiko da. Altuna eta Aranguren Elordi eta Zabaletaren aurka izango dira. Altunak eta Arangurenek irabazi egin zieten, Etxeberria eta Martijari, Elordik eta Zabaletak berriz galdu egin zuten alde handi xamarrarekin, baina Zabaletaren bi partida kaskar gutxitan ikusten dira, eta horregatik hemen Elordi eta Zabaleta izango dira favorito. Frontoiaren ezaugarriak eta kontuan hartuta Arangurenek asko sufritu dezake Zabaletaren aurka, ikusiko dugu Jokin zenbateraino den laguntzeko gai, baina Jose Javierrek asko dominatzen badu, gero hor Aitor ikusi da azken partidetan atzelariak dominatzen badu aurrean tantoa bikain bukatu dezakela. Lehengoan gainera une batean berak atera zituen Babak heltzetik, naiz eta jada berandu zen, eta horrek ere motivazioa emango zion, esan nahi dut, naiz eta bikotea pentsatuta egon Zabaletak agindu eta Elordik aurrean amaitzeko, naiz eta ez Zabaletak nabarmen agindu, lehengoan Elordik ere tantoak amaitu zituen, naiz eta esan dugun bezala berandu zen, baina orokorrean mailabiarra ere puntu honean dagoela iruditzen zait, eta ea zer gertatzen den partida horretan, baina Elordi eta Zabaleta favorito. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!